3, 2, 1. Nor izan da azken legegintzaldianetako alkatea? Ekaitz Mentxaka, Izaskun Landaida, Maider Gaztaka edo Asier Kortajarena? Ekaitz Mentxaka. Zenbat auzo ditu Ugaok? 14, 2, 5 edo 7? 5. 7 zengo dut, bai. Ugauko odol emaien elkarteko sortzaile izan zen Pedro Solaguren, Luis María de la Rea Ilegarreta, Jose Luis Kortajarena edo Jose Luis Gaztakak? Pedro Solaguren. Zein urtetan etorri zen Albert Rivera Ugaora? 2021, 2022, 2015 edo 2019? 2019. Thank you.